Bueno, kaixo, arratsaldeon, ongi etorri eta mila esker zuen interesagatik. Badakigu batzuk arazoan dituzuela bueltatzeko etxera elurra dela eta, orduan dena ulertzen dugu, jarri dugu puntuala saiatzea izaten, baina ulertzen ditugu egoera bereziak direnean, pues ez da arazorik, vale? Bueno, aurkeztuko ditugu gure buruak, nirekin dago Iñigo Ramos, Iñigo Pistorgia, laguntza emango dit atal teknikoa osatzeko, eta ni naiz Yolanda Arto, vale? Bio gara berritzegune nagusiko aholkulariak, gure esparru berriaren izen ponposoa da berrikuntza bizikidetzaren arloan eta anistasunaren kudeaketan. Eta bueno, elkarrekin ja laugarren formazioa antolatu dugu eta bueno, oraingo gaia izango da mundu digitalari buruz, ezta? Osea, ziberhezkidetzaren inguruan aber gauzasko ikasten ditugu. Jakiteko saio guztiak grabatzeko baimena dugu eta gero Iñigo editazio txiki bat egin eta gero berehala jarriko ditu urrengo egunetan eskuragarri eskiletzagunen, bale? Orduan zuek lasai egon badakigu oso lanpetuta zaudetela eta formazio pila dituzuela tartean, orduan koinciditzen badut egun batean, pues lasai egon. Ez baduzu ikusten zuzenean, zer galduko duzu, pues interazioia izateko aukera eta zalantzak izatekotan, pues ezin izango dira argitu momentu horretan. Baina, bueno, ulertzen dugu zein den aurtengo egora eta horrezegatik gure helburua da, pues hor egotea zintzilik, alik eta salbagun handiena egiten. Vale? Bueno, orduan, gai hau hartu dugu, 21. mendean, kompetentzia digitala ezinbestekoa bihurtu delako, ezta? Baina digitala ez da neutro, eta bertan islatzen dira, pues, bazterkeriak, indarkeriak eta bidegabekeriak. Orduan, zein da formakuntza horren helburua, pues, ziberhezkidetzaren oinarriak ezagutzea, oinarrizko hezkuntzan erabilgarriak diren estrategia eta baliabide ziberhezkidetzaileak ezagutzea eta ziberhezkidetzaren inguruko hezitzaileak sareratzea, oso gai garrantzitsua. Beti eskatu diguzue formazioak euskeraz ematea eta orain lortu dugu, oso emale prestatuak ditugu eta gainera euskeraz dakite, beraz, hau da gure aukera. Gurekin ditugu bi ahizpa, bata da Make eta bestea da Itziar, Irigoien Perurena. Vale? Hau da Make da bigarren hezkuntzako hezitzailea, une honetan dago mentore digitales ere ginetan, igual baten bat ezagutzen du zuen ikastetzean dagoelako. UPV kantolatutako hezkidetzan esku hartzen ikastaro zagarriaren irakaslea da, bere ahizparekin batera eta beste irakasleekin, baita UPV-en emakume eta gizonen berdintasun gaineko masterraren irakaslea, eta gero bera badu blog bat, aipatzekoa dena, hezitzaile bat zarea. Hezkidetzagunean duzue dion kurrikulun potentea, osa hau da laburpena, vale? Osa merezi du patxadas irakurtzea. Bueno, eta gero Itziar bere ahizpa, lehen hezkuntzako tutoria da, Nafarroako Itziar, non zaude, iztu. Kaixo, hemen nago, nozu ikusten. Nik ez zaitut ikusten, zuek? Zuek ikusten duzue? Ez da? Nik ez. Kaixo. Pues, entzun ez dare? Entzun bai, baina ikusi ez. Bai, seinalea izanen dugu pixka bat igual hola zeren, hemen ere guraldi txarra dugu. Vale. Bueno, pues gero agertuko da, Desberdintasuna da dira nahiko antzekoak, baina Orduan, Nafarroan dago Ikasnova geletako aholkulari lanetan izango da hemen mentore digitalaren antzeko zerbait, ezta? Bera da Nafarroako eskolae tutoria, badakizu dela horre aspaldidanik hezkidetza planean eta egiten dira formazio batzuk enkaskada izenekoak, pues bera da tutorea eta baita da lehen esan duguna, hezkidetzan esku hartzen ikastaroaren irakaslea. Bueno, prestatu dugun formazioa ditu 5 saio online eta gero lan bat egin behar duzu, ezta? Lan horri eman dizkiogu 5 ordu. Dedikazio orduan ziurtagiria lortzeko egin behar duzue lan hori eta honela 15 orduko ziurtagiria lortuko duzue. Zer da egin behar duzuena lan horretan? Fijatu bazarete hezkidetzagunean badago atala lana eta agertzen da txantilloi bat, ezta? Igual saiatuko naiz partekatzen,
A ber, ui ama, espera bat. Momentu bat, Bueno, banoa zuzenean txantilloia, ikusten da? Ikusten da, Inigo? Nik Yolanda eskeza ditut ikusten zu orduan, nago apurtxo eta ziegaz. Ongi ikusten da, nik ongi ikusten dut. Vale. Bueno, ikusten baduzue, garrantzitsua da, hau lehenengo egunetik begibistan izatea. Zergatik, saio bakoitzean egiten dira galdera batzu. Eta zuek saiatu behar zarete galdera horien erantzunak bilatzen saioetan zehar. Vale? Gero, zergatik jartzen dira hemen galdera horiek? Bueno, galdera horiek gero, zuek hortik aukeratu batzuk eta horren inguruan urrengurteko formazio bat, urrengurteko planifikazio bat egin behar duzue, zuen arloari begira edo zuen ikastetxeei begira. Gero, kontutan hartu, hau lagungarria da proiektu digitala eskiretzailea izateko, ez da? Orduan, hemen zaudete, utzi dut konpartitzen, Hemen zaudete batzuk horren ardura duzueno, orduan, txapo, mila esker, honela hartuko dituzue idei asko, zibereskiretzaile izateko, eta bestela ez bazaret arduraduna, zuek luzatu proposamena zure ikastetxe barruan. Vale? Hor dago. Bueno, orain ja ikusten zaitugu, itziar, arratsaldeo. Vale? Bueno, orduan, lehenengo saioaren edukiak zentzu dira, pues pizkabet marko teorikoarekin hasiko gara. Orduan, gaurko galderak zentzuk izango dira, pues ziberezkidetzaren definizioia, topatu, aber zer esango diguten, zen den definizioia, eta gero badakizue gaur egun Euskadi mailan daukago bigarren ezkidetza plana martxan, orduan, aber zein zutabe lehen etxeko zen dituzkete digitalean lantzeko zuen ikastetxan eta zergatik. Vale? Hori dira gaur galdera. Duan, saio bakoitzean gogoratuko ditugu zer galderak izan behar dituzue presente, adi egoteko. Eta gero, besterik gabe, zalantzan baldin badituzue, ni arduratuko naiz txatarekin, bale? Orduan, ni joango naiz apuntatzen galderak, eta gero bukaeran, utziko ditugu minutu batzuk zalantza horiek argitzeko. Ados, beste gauzaren bat, astu zait, Make, Inigo edo Itziar, ez? Bueno, orduan, guk kenduko ditugu Inigo eta biok kenduko dugu ja kamara, baina hemen atzean gaude, eh? Venga, animoa eta, bueno, arratsaldea. Bueno, guazen bada, orai bai, isi, hortz daude. Bueno, guzi duzu hasi kalela, teknoestresarekin zer raro. Badaki guederki gelara sartzen garenean beti A plana, B plana, eta batzutan alfabeto guzi ere ez da aski izaten. Bueno, hasteko, mila esker Yolanda, Inigo, ezkidetza bizikasi ekipuari, guan petxatzegatik, guri aukera hau emategatik, eta ezkidetza eta ziberezkidetzaren inguruan hain gauza interesgarriak proposatzeagatik. Eta bereziki, hor zaudeten, kuadrilla eder hori, astelen arratsalde batez, ordu pare bat, horren inguruan da gurekin egoteko autuagatik. Guk, 10 ordu entzun genituenean esan genuen alde batetik, zenbat ordu. Eta ze ardura, ze talde honek egiten dituen prestakuntza masibo hauetan, ez gaude ohituak. Bueno, gu onlinekoan, hibridoan, ikasleekin, baina hori da, ia 100, 200, 300 personekin aritzea, ardura bat da, erronka bat, eta gero bezalde, gure kezka izaten da beti ere, egiten den hori baliagarria izatea tita gelara eramateko. Gu irakasle izanik, baditugu beste etapa batzuk eta beste salsa batzuk inguruan, baina irakasle gara. Eta gu haunitzetan komentatzen dugu, ze gauza interesgarria ikastaro hori, baina ez dut astirik gero prestatzeko eta hau gelaren amateko. Bueno, ba gu horretan beti izaten gara, egiten duguna izan daiela alde neurrian jende haunitzen dako baliagarria gelan praktikan jartzeko. Bueno, hori da, beste 10 orduiek diseinatu ditugunean, teoriko praktikoren inguruan bueltan ibiltzea, baina praktiko hori izan daiela ikaslean erabiltzeko modukoa. Bueno, kontatuko diguzu abertze zer moduz gure proposamen hori, saio bakoitzaren amaieran eskatuko dizuelako zer modu joan da, guk ere aldugun neurrian, bueno, pues moldatzeko moldatu behar duguna. Orduan, ongi etorriak eta guazen arira, ezta? Bek.
Yolanda komentatu den moduan, grabaketak horre ongo dira, aurkezpenak ere saio-saio horri zengo dituz ezkidetzagunen, hori egiten duten bezala, hori ere altxor bat da, horre ezagutza hori guztia hor, ordetzea behar dugunerako prez, baina baita ere, guk eskainiko dugu plus bat, ze guk haunitetan, gero, handi denbora batera, nontzegoen hau zen bat, baina ez nuen dena elkartu, bueno, ba, pakete guztia utziko dizuegu Excel-arnin batean. Excel-arnin batean zerratik, hartute berra erabiltzeko aukera librea ematen duelako, euskeraz dagoelako, eta horrela, orai, edo ez dakit noiz behartzen bazarete, hor izango dizuelako, bai aurkeztu duguna, eta bai gure artean sortu duguna, eta agertzen badira galderak eta bestelako sakontzeko bide batzuk, ordena bilduta egongo delako. Saioa bukatu eta biharamunean, beranduenik horre edukiko duzue eguneratua. Hemen txea ikusi duzu emakek aipatu duen toki hori, bai, elbide hori. Ikusi honetan duzu, bale? labur.eus/ziberezkidetzara+. Bale? Hortzen. Eta aurrera eginez, ikusten duzuen bezala, zer beharko dugu saio eskura izan? Ba, bueno, ikon horiek erazten duten bezala, kaskoak, edo benpile audioak izanen dira, beraz, entzuteko bali mauza bozagora gailua edarki eta bertzela kasko batzu jarri. Baita ere beharko dugu telefonoa edo dispositiboren bat, eta baita ere harrigarria badirudi ere papela, libretatxo bat. Hori ere nahi jarri dugu, zeren digitala ez du baztertzen analogikoa, ez, gutxi ustez, edo gure proposamenean benpin ez. Bale, orduan, libreta gartzen denean, ikusiko duzue izanen dela kronika plast ditugun momentua, bai? Eta horretan, enga, boligrafoa, arkatza eta papera hartu, eta zerbait ere eginen duzue gurekin, bale? Eta hasteko, guk nahi dugu zuekin komunikatu. Hau da, ez dugu nahi gu bakarrik solastu makita bio demora guztian, baizik eta nahi duguna da zuekin ere alde neurri horretan komunikatu, bai? Eta horretarako deitu ditugu edo asmatu ditugu bertzeolako momentutxo batzuk direnak, txatinkestak, bale? Txatean agertuk zaizkitzuen galderen inguruan, bale? Eta holako batekin hasiko gara, iruditzen bat zaitzue, bai? Orden hor eskuinean orain txatean begiratu, eta galdera bat agertuk zaitzue, eta galdera hauxe da, ez? Azaldu dezakezu, horretxe berean, asten ari garen momentuan, azaldu dezakezu zer den ziberezkidetza, eta orden erantzun beharko duzue, bai? Hala ez? Holako rexa, hasieran erantzunak rexa dira. Eta beti erraten duguna, erantzun guztiak ongi daude, hemen ez dago gaizki dagoen erantzunik, baizik eta bakotxan nondik abiatzen den. Bai ez badakienak, ederki, eta ez dakienak ere, oraitik aurrera, badu aukera hori jakiteko edo azaltzeko aukera izan den du. Bale? Ba, ikusiko dugu, aferzean erantzuten duzuen. Bueno, bai, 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 ala, hola, ez, bueno, ikusten dugu inbertze dinaren artean, badagoela denetatik. Eta zuzenean, baduzue formulario moduko bat, bataz bertzekoak ere biltzeko. Bueno, eskertzen da parte hartzea horrela, eh? Ez gaude bakarrik. Hortzez haudete. Horrelakoetan beti betzela bada, dirudi bakarrik gaudela hemen, ez? Eta, bueno, olaik uste dugu hortza detela, eta, bueno, guretako hori garrantzitsua da, ez? Bale, eta hor, okerrez panago erantzuten nahi zarete zuzenean txatean, ez da? Bale, jende kuadrila gaudenez, zaila izaten da hori pixkaba neurtzea. Orduan, gaur arituko gara probatzen interakzio hauetarako modu eraginkor batzuk. Eta gora joaten bazarete ikusiko duzue, jarri dudalanik botoa bozkatu egiteko aukera. Ze horrek zuzenean ematen digu gero taldearen argazkia. Orduan, joaten bazarete gora, favorez, eta hau da errepikatu duguna saio guztietan. Horregatik, igual merezi du pixka bat gelditzea orai. Eta joaten bazarete gora, eta bestela errepikatuko dute. Ikusiko duze, botoa emateko formulario txiki bat. Bai ez, hola.
Bai, horregatik jarri dut itxaron agertu arte galdetegia. Bueno, normala da hasieran. Ez da agertu azkenean? Bai, begira. Badira, bozketa batzu badira. Zortzi launek ez dute bai. Hori da, ikasiko dugu, eh? Ari gara pixka gure rutina horiek, klasean egiten ditugun rutina horiek ezagutzen, gero informazioa biltzeko. Vale. Nola doa emaitza? Ez dute ikusten? Batzuk diete ez dutela ikusten. Bai, posible da pantaila erdian ere irikitzea, eh? Fons bidez. Amairu lagunek, erran dute baietz, posible izan entzen dutela azaltzea zer den ziberrezkidetza. Hogeita hamazazpik, ezetz. Osea, hogeita hamaikak, ezetz. Eta ala hola, iaia erdiek. Bueno, hor, bozkatu duzuen hoien artean. Vale. Hau, horrela, erabiliko dugu tarteka pixka bat, hori, 10 segundotan guztien argazki hori biltzeko, guztien iritzia biltzeko. Eta bakarka idazten badugu txatean gero zaila da hori argazki bezala ikustea. Ordan erabaki dugu hau izan daitekeela modu egoki bat hemendik aporatera gabe, vale? Vale, pues erdiek ala hola eren batzek pasatxo, ez? Garbi eta 115 batek baietz. Bueno, gaurko saioaren helburua hori izango da. Aurrera ingurua. Lehenbiziko saioaren helburua izango da ziberezkidetzaren markoa edo testu inguruari buruz aritzea. 10 ordu horiek hasi ginenean pixka bat antolatzen, esaten genuen denbora uniz da, baina aldi berean ez da, ezkidetzan aritu garenok badakigu zenbat ertz begiratu behar diren ezkidetzaren alde eskuartzeak egiteko, ez? Orduan, esan genuen, bueno, 10 ordu hauen helburu bat izan daiteke plast egitea gaian, horregatik du izena ikastaroak ziberezkidetza plast, eta plast egite horretan, zipristinduko dugu han hemenka gure ingurua, zipristin batzuk egongo dira zuen gandik oso hurbil edo sentituko dituzue oso hurbil, beste batzuk urrun, eta posible da zuek behar dituzuen batzuk ere ez agertzea. Orduan, irekia dago eta lehenengo saio honen helburua hori da pixka bat ziberezkidetzak zer ukituko zuen aipatzea, plis plast horretan. Beti saio hasieran aurkeztuko du zeren inguruan arituko garen, hiru bloketan, gutxi gora bera, eta lehenengo honetan ikusten duzue. Gezi horrek beti adieraziko du ibiliko garela bueltaka, offline, online, aurrez aurre edo presentziala eta virtual edo digitala, jendea ditzen dio modu honitzetan, eta etengabe joango garela batetik bestera. Orduan, offline-ekoan ezkidetza dena, online edo digital ere muen, izango da ziberezkidetza. Hori izango da, lehenbiziko hurbilketa. Zer gehiago? Offline horretan ikasgela fisikoa dugun bezala, gaur egun online-ekoa bihurtu da ziberikasgela erraldoia. Orduan, hori da hurbilketa egiteko beste klabe bat, ez? Teknologia digitalak denbora espazio analogikoa gainditu du, edatu egin du. Eta horrek ematen digu aukera, batetik ikasgelan gaudela kanpokoa barnera ekartzeko, baita ere gu barnean egonda kanpora joateko. Eta horrez gain, internet da 24/7 egunez ikasgela bat. Claro, horrek sekulako disrupzioa eragin du azken urteotan eta hor gabiltza hezkuntzan, ez? Gure lekua bilatu nahian eta halako iraultza den horretan bestelako marko batzuk ikasi, ulertu eta garatu beharrean. Zer gehiago landuko du saio honetan? Ba, hezkuntzan ziberezkidetza dugun bezala, ziberezkidetzaren atzean feminismoak dauden bezala,
ziberezkiditzaren atzean egongo dira ziberfeminismoak. Hori da beste abia puntu garantitxo bat. Ziberfeminismoak anitza dira, feminismoak bezala, baino bat egingo dute hierarkiak ezabatu nahi izate horreta, emakumeen eta gizonen arteko hierarkia horiek bazterkeria diskriminazioak ezabatu nahi horretan, baita digitala eta emakumeen arteko harremanak esploratzeko gogo horretan, eraginak badiren potentzial guztiak baliatzeko estrategia diseinatzean, eta batez ere, parte hartzeko modu berri horietan sareak osatzea. Horren inguruan, horren bueltan ibiliko gara saio osoan zehar. Hasteko. Gero eta gehiago entzuten dugu postdigitalean, aro postdigitalean gaudela. Post hori ulertu daiteke dela eta geroko hori, ez da? Digitala eta gerokoa. Kasu honetan ez du horrekin zerikusirik, ez? Post horrekin aro digitala kontzeptua defendatzen dutenek esan nahi dute dagoeneko digitala hain barneratua dugula gure bizitzan, gure bizitzako eremu askotan. Ja, arreta ez duela deitzen teknologia berak. Arreta deitzen duela teknologiarik ezak edo faltak. Hori munduko bazter honetan, deke. Beste batzuetan hau ez da horrela, baina gure inguruan hor gaude. Eta hor ere, ez itzailo, desberdin kokatzen gara, hogeita hamar urte baino gehiago ditu baditugu, nola baita, mugai hartzeko, edo hogeita hamar urte baino gutiago baditugu. Hogeita hamar urte, nola baita, internet sortu zela, beraz, hogeita hamar urte berakoek sortuz bezala izan dute internet bere inguruan. Hogeita hamar urtetik, gorakoek, egin dugu transizio bat. Horre baitu beralde honak eta beralde komplikatuak. Transizio horretan, badira salto handiak eta hasiera batean lanean zegoena gero iritsi zen etxetara ordenagailuen bitartez, eta auniz labur bilduz, esan dezakegu, saltorik handiena izan dela telefono adimenduak iritsi zirenean, hori dela 15-17 urte, horrek nolabait deslokalizatu zelako sare egote hori edo digitala zela ezin zela sakelera sartu eta eraman telefonoekin, hor hasi ginen ja beste salto handi bat ematen. Eta ja zer esanik ez, pandemia iritsi zenean, ez? Pandemia iritsi zenean, goitik bera aldatu ziren ohitura asko eta digitalizazioan abiadura edo azkartze prozesu handi bat egin genuen guztiok. Marko honetan, beti oroitzea online, offline horretan, kontinuum horretan, teknologia bitartekari bezala hartuko dugula guk. Eta begirada hori garrantzitsua da. Offline, onlinekoan gertatzen direnak isla dutelako batzu bestean, eta bitartekaria da teknologia. Askotan mezu egiten da teknologiaren kontra hori hasten dugu diana. Bai, eta ez. Orduan, bitarteko hori izango da teknologia, izango da internet, izango dira sareak, eta gainera etingabe eta abiadura handiz bilakatzen ari dira. Eta hor, jartzen gaitugu ere egokitu beharrean. Iraultza hori profesionala da, soziala eta personala. Bueno, pauso bat gehiago emango dugu. Post digitalean egonda, iristen ari zaigu guri profesional bezala, ezitzaile bezala, eskakizun digitalen bete behar hori ere bai. Aurten ari gara buru belarri, masiboki prestakuntza batean. Zergatik iristen ari da profesionalki eskatzen zaigun alderdi berri hori? Egun herritar gisako kompetentzien artean, digitala funtsezko kompetentzia bihurtu delako. Funtsezkoa da herritar baten dako bizitzan mugitzen ahal izateko, informazioaren kudeketa egitea digitalean, komunikazioa eta lankidetzan aritzea digitalean, sortu behar baitu baliabidea sortzen jakitea edo beste batzuena berrerabiltzea,
edo digitalaren azpiko logika konputazionala hori ezagutzea. Gainera, funtsezkoa izango da herritar batentzako hori guztia segurtasunez egitea, segurtasuna gailuekiko, datuekiko, bere buruarekiko, inguruan dituen pertsonekiko, gainerako bizidunekiko eta inguru osoarekiko. Bizkaba dimentsio horretan segurtasuna, eh? Ta ez hori bakarrik. Gainera, jarrera proaktibo bat eduki beharko du agertzen zaizkion arazoak konpontzen jakiteko edo nor lagundu aldion konpontzeko. Bueno, hori guztia da DIC-COMP, kompetentzia digitalaren marko herritar mailan. Claro, gu ikasleak alduntzeko horretan profesional bezala garatu behar ditugu gure kompetentzia teknopedagogikoak. Eta hori da urten hasten ari garen bidea, ezta? DIC-COMP edu hor sartuko zen. Eta gainera, Jolandak esan duen bezala, aurten ikastetxe guztietan bada beste lerro bat. Plan digitala diseinatzea. Eta hori da, urrengo urteetan estrategia digitala diseinatzea martxan jartzeko. Horregatik, ikastaro hau momentu honetan izan daiteke ezkidetza eta ziberezkidetzaren inguruko palanka bat proposamenak egiteko sortzear dagoen plan horri. Bueno, pos hori izango zen, Aropos Digitalian gu ezitzaile gisa zertan ari garen. Pauso bat gehiago. Humanitate digitala, gero eta gehiago entzuten den binomio hau, ez da? Batutan arraro egiten da, humanitateak, digitala, oksimoron bat izango da, mano-mano lanean hor, bueno, disiplinarteko tasun horretan, garbi dago, momentu honetan, sozialki edo balioen aldetik edo kultural mailan, ez daudela parean, ez da? Rosi Braidotik filosofo italiarrak esaten du egungo demokrazia gehienen giro sozial neoliberalean ikasketa humanistikoak zientzia bigunen mailara desklasatu egin direla, desklasatu. Bueno, bere momentuan humanitateak eta hizkuntza gizarte zientzia sartzen dira, bazuten indarra gaur egungo balioa galduz joan da, ezta? Bueno, gero eta jende gehiagok erraten du mundu bidezkoago bat edo mundu on bat erekin nahi baldin badugu, biek elkarrekin joan behar dutela. Eta horri buelta eman behar zegoela, ezta? Bueno, gauza da, gurutzak eta horretan, humanitateak eta digitalak agertzen dira bi norabide. Eta hor, guk autua egiten dugu ikastaro honetan hori jorratzeko. Batetik da, humanitatei, hizkuntzei eta gizarte zientziei digitalak ze ekarpen handia egiten dion ikerketan mailan, ba, teknologikoki garatzeko bere lana. Eta beste norabidea da humanitateak, hau da gizarte zientziak hizkuntze ze ekarpen egiten dioten teknologiari bere bide hori abilasteko. Eta hor txertatuko dugu gure ziberezkidetza ikastaroa. Hor txertatzen dugu ziberezkidetzak eramaten ditulako teknologia digitalera feminismoen iturritik edan eta gero, hainbat ekarpen. Pizkaba labur bilduz, eh? Aropos digitalean, humanitate digitalak. Marko hartuta, aukera dugu, aukera berriak ditugu, pedagogia kritikoak egiteko. Eta pedagogia kritikorako gainera, begira da lokaletik egitea egiten dugu gure proposamen horretan. Lokalian zergatik, globalizazioa eta lokala uztartu beharra direlako eta gu gauden lekutik, Euskal Herritik, aritu nahi dugulako, munduaren parte izan da, munduari globalizazioari bizkar eman gabe, baino Donna Haraway esaten zuen bezala, gure errealitatetik garaturiko ezagutza digital kokatutik abiatuta. Ba, orduan pixka bat, Euskal Herrian sustraituta mundu digital eta ez digital bidezkoago bat eraikitzeko prest, ikaskuntza eta irakaskuntza proposamenak sustatzeko proposamenak luzatuko dituen ikastaroa da ziberezkidetzara plasto. Hor, kokatzen da gure proposamena. Eta ez hori bakarrik, gainera, hor dugu kurrikulum berria, ateioka. Zirriborran badago ere, badakizue bere alaia, behin betikoa izango dela, eta kurrikulunak ere aipatu dituen gauza batzuk,
ekartzen ditu lehenbiziko lerroa, ez? Adibidez, bere zazpigarren printzipio orokorrean esaten du ikaskuntza prozesuak hobetuko dituzten ingurune presentzial eta digital berrietarantz joko dela. Beraz, presentzial eta digital, aipatzen ditu esplizituki. Hezkuntzaren xeden artean, hau da, ikaslekin garatu beharreko kontuetan aipatzen du. Genero berdintasuna baloratzea eta sexu, genero, etnia, arraza edo gaitasunen arloko aniztasuna respetatzea. Gizonen eta emakumen arteko edonolako diskriminazioa dakarten estereotipoak errefusatzea. Beste xede batean esaten du, harremanetan gaitasun afektiboak indartzea, gatazkak modu baketsuan ebaztea eta indarkeria baztertzea, bereziki indarkeria matxista eta indarkeria LGTB-fobikoa, baita edonolako aurreritziak eta portaera sexistak ere. Eta beste bat hartu duguna, beste xede bat, oinarrizko konpetentzia teknologikoak, eta digitalak, garatzea, eta hoien funtzionamenduari eta erabilerari buruzko gogoeta etikoa, hori da, begirada kritikoarekin, gogoeta etikoa, etikoan aurrera egitea. Bueno, alde batetik eta bestetik, uste dugu proposamenek baduela enkajea hor, eta egingo dugu geldialditxo bat. Ba bai, gogoratzen duzu errandugula komunikatuko garela elkarrekin, eta lehen egin dugu lehenbiziko saiakera, hobetuko dugula, saio. Baina orain bertze erran dizuet libreta gertzen denean kronika plastizineko momentutsua zela, ezta? Eta orain arte makek egin duen sarrera guzti horretan seguro gaude gako batzuk, kontzeptu batzuk edo ideiaren batzuk zertu zaizkitzuela hor buru barrenean eta ditutzuela run eta baduzu minututxu bat horiek apuntatzeko zuen libretatxoan. Ze badakigu hasieran egin dugun bezala, ez? Ikastaroa bukatu bezain pronto itzuliko gara bertze lanetara, bertze helburu batzukin eta gidea guzti hauek ahaztu egiten dire. Eta nola badakizuen lan hori egin behar duzuela, bueno, pues, minutu honetan apuntatzen duzuen horrek lagunduko dizue, zuen lan hori poliki bideratzen ahaztu gabe. Minutu txo bat. Igual pasatu diapositiba ez itxi. Momentu hauek ere garbi dugu zaindu nahi zaituztegula eta inbertsio ordu jarrita eta begia pantailetan badakigu eta tarteka begirada leiora edo beste toki batera bidali behar dela. Orduan tarte hauek ere horretarako baliogarriak izan daitezke, bai, xutitzeko, luzatzeko, arat begiratzeko leiora, minutu horren barrenean horrek ere badu bere tartetxoa, bai? Zaindu behar dugu elkar. Ikasten ari bagara ere zaindu behar dugu elkar. Bueno, ba, minututxua pasatu da, aurrera eginen dugu, bai. Erran dugun bezala abiatu gara, eta ikusi dugun ondik abiatu garen, marko horretatik, bai. Eta marra hor duz elkarrekin aritu gara. Eta orain, apuntatu duzen hori, zuendako bakarrik, zuen libretatxuan, ez du nahi zuendako bakarrik izatea, baizik eta nahiko genuke gurekin partekatzea. Eta horretarako komunikatzeko bertze bidea hau prestatu dugu, bai. Horri ikusten duzue, diapositiba horretan, badela elbide bat, ezta? labur.eus/zerrespero. Bale, orden, hori idazten baduzue bilatzailean, edo klik egiten baduzue txatean, zemake jarri duzue horre elbidea. Sartuko zarete dokumentu batera, eta hor idazten alko duzue zer espero duzuen saio hauetatik, bai. Horrekin guk hurbiltzen alko gara postuen nahietara, bai, eta aldugun neurrian zuen gogoari emango diogu ez dakiten alabait ere bidea, bai. Telefonoakin bazaudete, oroitu ere telefonoa izaten alduzuela, ba, QR-ean egiten baduzue, klik egiten baduzue, ba, hortik ere zuzenean ailegatu zaitezkete dokumentu horretara. Bale, orban, sartu favoritzor eta hor bertze minutu
bortinuko nekutzen direla, izanen dituzue idazteko, bai, idazteko zer espero duzue? Ze nahiko zenukete ikastaro honetan, ez da? Eta guzti horrekin, ba, poliki-poliki joan gara bidea egiten zuek aldu zuen, nahiko zenuketen parean, ez? Baina ez dakit lortuko dugun. Nik uste baietz. Pistak ematen badizki guzu, seguro baietz. Ari zarete, lantzalan, primeran. Hemen idatzi duzuena, urrengo saio hasieran komentatuko dizuegu, bai? Zeren hau nizarete eta orain ez dugu begirada guztia osatzen alorduan datorren astean eginen dugun saioan, kontatuko dugu zer idatzi duzuen denei jakiteko. Adibida, zuen ekarpenak iristen, 110 persona zaudete, 102 persona zaudete momentu honetan dokumentuaren barnean. Aprobetsatuko dugu tartea ere bai, bestelako baliabide batzuk erakusteko batzuk ezagutuko dituzue. Beste batzuk ez. Kasu honetan, paz moduko hauek errazten dute librea direlako, irekia direlako, inon izenik eman gabe, erregistrorik ipiarrik izan gabe, ba, ikusten duzu, 2-3 minututan denen iritziak biltzeko aukera ematen digute. Bueno, hoiek ere, uste dugu direla proposamen batzuk, noizbait, erabilgarriak izan daitezkenak, ez? Guk ezagutzen ditugun marko hoietatik aratsago joateko bideak. Eta hau gainera, euskaraz dago ere bai. Bueno, ba, aurrera eginen dugu igual? Bai. Bai. Bale, ba. Guazen orain ja ezkidetza eta ziberrezkidetzara. Bai. Testuingurua zehaztu dugu da dagoeneko, eta ikusi dugu testuinguru horretan digitala bizi eremu bilakatu zaigula, bai. Eta gainera, afera guztietan, bai, denetan digitala hortxe dugu, ezin dugu digitali gabe bizi ja dagoeneko. Eta hor da, zer da ziberrezkidetza? Ba, ziber hori kentzen badugu, ba, ezkidetza da, ezta? Eta seguraski zuek hemen zaudete, ba, duzuelako ja ezkidetzarekin ja bide bat egina, ez da kontu berria izan entzuen dako. Eta, bueno, hori jakindare gogoratu nahi dizuguna da, hau da, ezkidetzak zein da, zein helburu du, ba, ikasle guztien garapen integrala. Eta nola lortuko dugu hori? Ba, nortasuna, irizpide sexistari gabe garatzeko aukera sustatuz. Zaintza erdigunean jarriz, eta neskamutilak aukera berdintasunean gizarteratzen dugunean. Orduan lortuko dugu, bai bere garapen integrala. Noski, parekidetasuna bermatuz. Baina ez da hori bakarrik. Hori badakigu ezkidetzan, badugulako bide bat egina. Baina guk erran nahi duguna da, guzti hori, ziber paratzen badugura ezkidetzari, aipatzen dugunean, zertaz ari gara? Ba, teknologia digitalaren inguruan eta saretan mugitzen den edozein eremuz ari gara. Teori da ziberezkidetza, ez bakarrik internet. Ziberezkidetza digitalean ere, bazterkeria eta ezberdinkeria ez erreproduzitzeaz, arduratzen dena da ziberezkidetza. Eta zein da helburua denen ongizatea. Planteatzen duen ezkidetzak planteatzen duen sekuentzia berbera jarraituko dugu ziberezkidetzan baita ere. Jabetu, konturatu, bazterkeritaz eta ezberdinkeriaz jabetu edo konturatu,
ondoren desikasi eta gero ja eredu berrietan murgildu, ezta? Eta guzti hori teknopedagogia kritiko eginez. Irakaslegaren aldetik argi dugu pedagogia egin behar dugula, teknopedagogia da gure bidea, baina beti ere kritikotasunetik abiatuz. Eta horrek zerra nahi du? Teknopedagogia kritikoak irekitzen duela ziberrizkeretzaren bidetik digitalean diseinatzeko, ibiltzeko, komunikatzeko, jolasteko nahi duzuen guztia, baina modu parekide batean. Modu inklusiboan noski, librean, alde neurrian, edo hori zanena gure helburuetako bat, eta gure inguru hurbila zein da, euskalduna garenez, ba euskaraz aritzea. Saio hauetan, hau dena, joanen gara poliki-poliki sakontzen, saio-saio. Ze gako jorratuko ditugu bideo horretan? Ba begira, gakoen artean hauek, teknotopia, genero arrakala digitala, ziberfeminismoa, teknoestetizismoa, baita ere teknofobia, ordugula, zibersexismoa, ziberautodefensa feminista, bueno, ezagutza, baliabide eta software libre eta irekiak eta bar. Gako haunit izanen ditugu saio guzti hauetan. Eta guzti guztietan, erranen duguna da, ziberestereotiporik ez, argi eta garbi. Zergatik, ba, baldintzatzen eta mugatzen dizkigutelako gure izareak maila personalean, eta baita ere sozialean, akademikoan eta profesionalean. Hau da, maila guztietan mugatu da baldintzatu gaituztelako. Aurrera ba. Gure bidean, argi dago erreferentziazko plana hau dugula, ezta? Bigarren hezkidetza plana, 2019koa, laster berrituko dena, eta bertan zutabeak planteatzen dituenak ardatz, nolabait hezkuntza komunitatean mugitzen diren ekintzak, horren inguruan biltzeko. Bereziki, ikasgela mailan eta irakasleen prestakuntza mailan, eta baita ikastetxearen antolamendu mailan. Bai? Guztira 8 zutabe planteatzen ditu, aski zamunak izango dituzu, segurazki. Eta bigarren plana sortu zenean, 2019 hartan, ikusiko zen, zetorrela digital hau, orduan ez zuen hartu, orain duen abiadura, etzelako agarri ikusten pandemia bat biziko genuela. Eta pandemia horrek ekarri dituen aldaketa guztiak seguro urrengo planean, hirugarren planean agertuko direla eta digitala unitez presenteago egongo dela. Dena den, gaur egingo duguna da planak zehazten dituen zutabi hori begirada digital bat bota eta abertze gauza ateratzen zaizkigun ziberezkidetzari begira. Plast horretan, lehen erran bezala, batzuk hurbil sentituko dituze, beste batzuk ez hainbeste. Gogoratu baita ere, bizikasi eta ezkiritzagunean, gero eta ekintza, jarduera, gida, bibliografia gehiago dagoela, gai hauen inguruan, eta erreferentziazkoak direla bigun horiek ere bai. Bale, hasiko gara lehenbiziko zutabearekin. Pentsamendu kritikoa sexismoaren aurrean. Eta hau da, gainerako zutabe guztien zeharkakoa gainera. Aipu bat ekarri dizuego pixka bat kritiko hori definitzen duen hurbilketa interesgarria delako. Emaginek egin zuen eta horrela dio. Interesgarria dena bereizteko irizpidea garatzeko jarduna da kritika. Garrantzitsua eta utxala bereizteko jarduna. Ona eta txarra bereizteko jarduna. Eta bereizketa horien arabera jokatzea ere da. Jardun praktikoa da, dakiguna auzitan jartzera eramaten gaituena, eta ez dakigun horretan barneratzera gonbidatu. Digitalean ere, genero ikuspegitik egindako analisia funtsezko estrategia da. Eta zer da hori, askotan aipatzen ditugun betaurreko moreak. Betaurreko moreak digitalari begira, ez? Eremu digitalean ere,
tresnen, gailuen, saren atzean bai kaude, personak, bakotxa, gure sozializazio prozesuan garaturiko guztiarekin. Hau izango zen, lehenbiziko zutabea. Digitalak irauli du eta irautzen segitzen du gure bizitza osoa, eta baita ere gure jarduera profesionala. Egia da, ez dakit, pena da ezin dugu laula elkarrizketa eduki guztien artean, baina egia da, orai arte hainbat kontu digital ez ditugula parez pare begiratu, eta ni biti esaten dut, ez ditugu parez pare begiratu alde batetik. Denbora luzez, pentsatu dugu, ez zirela gure ardurako kontua. Bestalde, oso profesionala garelako, eta normalean zerbait ez badugu garbi ikusten, ez badugu segurtasunez lantzeko aukerarik, erabakitzen dugulako beranduxago presentitzen izan orduan egingo dugu, eta uste dugulako behar denean egingo dugula. Ez? Bueno, ba, hor, bidean, sortu dira aurreritziak, hor daude gure bendurrak, hor dago, askotan joera dugula simplifikatzea, ona txarra, kendu gutxi, eta gure lehenbiziko erronka, izaten alda, begirada kritiko hori sustatzeko, ez? Alde batera utzi aldugun neurrian aurreritzi horiek, beldurrak eta erredakzionismoak, eta komplejizatu begirada, ez? Betaurreko jarri, eta genero ikuspegitik aztertu eremu digitala. Ikusi zer ikusten dugun aprobetxagarria, desikasi beharrekoak desikasiko ditugu, eta gure ikasleak hor egongo dira, hor daude, eta hor alduntzeko alditugun bide guztiak horratu. Orduan, hor izan daiteke zutabe honetan abia puntu bat. Askotan komentatzen duguna da, guk ardura hori ez badugu hartzen, beste norbaitek hartuko du gure ikasleak ezitzeko ardura hori. Eta segurazki ez guk nahiko genuken bidean, eh? Jolandak esan du, digitalean ezer ez da neutroa. Eta hor badira interesak, badira ideologia, eta bar, eta bar. Bueno, hor ikusten duzu arrakala digitalak, arrakala digitalak izan daitezke, sarbide arrakala, erabilera arrakala, adina arrakala. Oie, kontziente egiteak ere laguntzen du askotan identifikatzen nondik hitz egiten dugun. Bueno, batzutan iragazteko, filtratzeko, edo beste batzutan aproposak ditugun ekarpenak egiteko. Bueno, oazen bigarren zutabera, hizkuntzaren eta irudien erabilera ez sexista. Badakigu, bizirik egotea, komunikatzen egotea da. Eta komunikazio hori, norbera bere burakin sortu eta hilarte izango du, ingurukoekin batzutan denbora luzez, beste batzutan ez luzez, inguruarekin, bizidunekin, komunikazio orokorrean da bizirik egotea. Eremu digitalean, bada komunikazio ere bai. Baina, baditu bere ezaugarriak, eta horiek ezagutu behar ditugu. Hau bereziki interesgarria izaten da ulertzeko ikaslekin klasetan gertatzen dena. Ez dakit pasatu daizuen batzuetan, niri askotan. Joan naiteke komunera, bai, eta ikusten zu telefon hartzen duela eta eramaten duela. Zakidean. Bueno, edo klasean ezin egon eta komunikatzen. Hor, gertatzen ari da zerbait, komunikazioa dago, hitz egingo dugu beranduxago, eta hori kontuan izan behar dugu. Jakin behar dugu zergatik hori. Bale, komunikazioa digitalean ez hitzezkoa edo hitzezkoa edo idatzizkoa edo ez hitzez hortik haratago joaten da. Euskarri eta formatu ugari ditugu irudiak eta irudien barnean memeak, gifak, argazkiak, avatarrak, ezagutuko dituzue asko. Bideoak, audioak, aurkezpen interaktiboak, bideo interaktiboak, audio, bueno, badugu denetari formatu eta euskarri asko. Horren ondorioz, sortzen dira, aurrez aurrekoan, normalean ezin duguna, zehor gaude mugatuta espazioa eta denborarekin, ez? Narratiba hipermedia deitzen dena. Eta hipermedia hori zer da, nasi, testu hiper estekekin, hori da, testu edatuak, gehi multimedia horren barnean sartzen direnekin. Orduan, komunikazioa gerta daiteke askotarikoa atari eta plataformetan. Eta hori gertatzen denean gainera, zerbait
garatzeko bidean, hori da, zerbait kontatzeko, leku desberdinetan, formato desberdinetan, ez duzu dena segitu behar, baino independentea dira, baino denak dute zer ikusia, bueno, hor gertatzen da transmedia deitzen dioguna, komunikazio transmedia. Online, offline, erabalututa, eta hor dagoen komunikazioa, da, eta narratibak, batzutan izango dira ezkiditzaren ikuspuntutik, tratu honak, mundu bidezko bat sortzen dutena, beste batzuk ez. Orduan, gure pentsamendu osoa pasatzen bada komunikaziotik, hor badugu zer hausnartu. Eta narratiba sexistak, arrazistak, dauden, eta bar, dauden hoietan, eremu aproposa da, kontra narratibak sortzeko ere bai. Ba, adibide batzu jarriko ditugu, karri ditugu adibideak ikaslek erabiltzen dituzten sareetan edo hurbil egon daitezkenak bilatuta propio. Ekarri ditugu edukiak ezkidetzaren ikuspegitik erabilgarriak ditugunak. Baina hau baino askoz gehiago dago sarean. Bueno, bertsolari txapelketa nagusian, aurten gertatu da, komentatu dugun zerbait. Txapelketa badu bere martxa, asteburuero, finalera iritsi arte, eta batzuk horri biltzen ziren asteburuero saioan, beste batzuk telebistatik, beste batzuk aurrez aurre, baina aurten inguruan ere, gertatu dira gauza asko. Edabideak horri bili dira, baina edabideen inguruan ere sortu dira. Bideoak, bideo podcastak, sortu dira memeak, sortu dira analisi paraleloak, bueno, hor dituz adibide batzuk, eta TikToken, TikTok, ja, badula fama gure artean, ez? TikTok da gazten artean indar hartzen ari dena, ikasle guztia daude Instagramen adin batetik goiti. Baina gazteagoek, TikTok ere, eta helduk ere, gero eta gehiago hartzen dugu erreferente bezala. Bueno, ba hor, bazen, berezko eta naturala, podcast bat, gazteek egina, bertsolari txapelketa saioetan gertatzen zena komentatuz. Eta alakoak, haber, ez dagoen arazorik, jantzuten duzuen, alakoak topatu ditzazkegu sobera bilatu gabe. Bueno, ikusten duzu. Batzuk esaten duzu, ez da entzun? Nik entzun dut. A ber, komentatu favorez. Nik entzun izaten dut, dira, bai? Bai? Bai. Izaten dira, sare hauetan oso azkarra diren pilulak, nolabait esateko, minutu terdi, bi minutuko proposamenak hau zen bat, gero, amua, gai hori, pixka bat sakondu nahi duena, joateko bere bideo podcastera, beste plataformetara. Bueno, hauek zergatik estrategia on bat delako beraien txaretako gauzak beraien aurrera eramatea. Eta beraien eskatzea zer ikusten duten eta horren gainean olako hausnarketak egitea. Bueno, hau zen TikTokeko zati bat. Bale, orduan ikusten duzu, bertsolari txapelketan nagusiaren artean, mosaiko eder bat sortu zen, garatu zen, hor dago dena, eta hau da neurri batean hipermedia edo transmedia hori ez, ez duzu zertan jarraitu beharri guztia, baino dena da osagarria. Eta hori gertatzen da hor, digitalean. Bale, adibide gehiago.
hemen dituzue TikTokeko eta Instagrameko bideo labur bizpailu dira hemen, ezta? Gazteak hor baldin badaude, pues guazen, hor dago. Eta gero eta kanal gehiago hor daude, hor erreproduzio pila ikusten dituztelako gazte eta zein gazteek, eta gero hortik eraman dezakezuelako jendea beste foro batzuetara. Ikusteko komunikazio horren mugimendua adibide pare bat. Hau da, guazenetik ateratako bideo labur bat. Kostan duzu, ez? TikToken daude, esaten du. Instagramen utzi dugu, aber lotzen duzuen, idatzi eta egongo gara. Hori da komunikazioa, etengabeko komunikazioa. Etengabe komunikatzen leku diferentetatik. Bueno, hau ekartzen dugu bizi bat ikusteko. Batzutan, irudia da, hor ari dira bideok ikusi, bai, eta ez. Eta hor, bada eduki ere bai, eduki aprobetxagarria eta euskaraz dagoena. Beste adibide bat, vertikala dugu. Hemen, kasu honetan, erdikoa. Instagrametik, ekarri dugu. Eta vertikala ere da, podcast, videopodcast, feminista bat, oso freskoa, eta horrelako ekarpenak egin. Gusten duzu, eh? Ez dugu oso ikusiko. Bere unibertsitatea da TikTok. Bueno, eta hauek daude bideoak eta bideoak beste plataformetan. Baina berriz ere, minuto pare bateko ekarpena joateko bestera. Eta hau, beste adibide bat. Bueno, ikusten duzu, 2 minutuz, olako batek, ze joko eman dezakeen gure ikasleekin, agertu diren gai guzia jorratzeko, eta abia puntu bezala, beraiek haunitzez hurbilago sentitzen duten zerbait eskutartean jarrita, ezta? Bueno, TikTok eta Instagram. Eta gero ikusi duzuen nola grabatzen zuen, mobilarekin. Ez zuen mikrofoniri behar, jatzetzen horrela, kein hori. Horre ere badira beste hizkuntza berri batzuk, kultura berri batzuk, eta beraiek hor adituak dira. Ezagutzen dutelako badute beste kultura audiovisual hori eta horri ere atera aldi guketekina, ez? Aurten egin dugun selfiean adibidez gure ikastetxean ikasle galdera batean galdetzen zitzaien. Kontuan hartzen da ikastetxean zuk digitalean kanpotik ekarri dituzun gaitasunak edo trebeziak eta askok esaten zuten ezetz. Hori da beste erronka bat jartzen digutena hauek lehen esan dugu.
internet bihurtu da 24/7 egunez ikasgela handi bat. Ikasle gauza asko ikasten dituzte, guk ere baditugu eskaintzeko, goazen elkarrekin bidea egitera, ez? Ba. Aurrera ingo dugu. Ahí va. Bueno, hortxe. Vale. Bloke hau isteko erreferente digitalak. Oso, oso, oso garantitzoa da idea hau, ez? Hau Maria Dosilek EHUko irakasleak esaten du. Ez, ez da Maria Zelda, Maria Bilar Gutierrez. Esaten dute, ez? Lehen hezkuntzatik aurrera, youtuberrak eta influentzerrak bihurtu dira ikaslentzako erreferente beren sozializazio eta identitateen eraikuntzaren prozesuetan. Eta adinkide edo parekoen antzera, youtuberrak eta influentzerrak sinesgarritasuna aitortzen dieten figura dira eta ondorioz eredu. Pentsa, zein darra izan dezaken erreferente digital batek. Ba. Ba, orantzen, iduritzen bezaitzu egingo dugu ja ordu bat badaramago elkarrekin, eta orantzen egingo dugu bertze tartetxo bat, bale? Eta tartetxoetan eskatuko dizuegu bertze ariketa bat. Bai, hor ikusten duzue nonbait zuen pantailan nonbait batzu goitien bertze gazpian agertuko zaitzu eskutxo bat, eskua jasotzeko erabiltzen dena parte hartzeko talderak egiteko, ezta? Bai, bueno, ba, horri sakatuz nahi dugu erantzutia orain egingo dugun galdera, bale? Eta gero agertuko da zenbat eskutxok sakatu duzuen hori izanen da erantzuna, bale? Ezagutzen duzue zuen ikasleen edo zure inguruko aur nerabe helduen influentzirrik, ezagutzen duzu baten bat? Venga, ber, zenbat eskutxok dioten baietz. Hogeita marri inguru. Hogeita marrek, bai, ezagutzen dute. Ongi, ongi da. Vale. Ja badei, gogoratu, eskutxu hori sakatu, bale? Ez paratu txatean, zeren horren ez dugu kontuatzen, kontatuko dugu eskutxuak. Eskua altxatzea. Vale, 35, hor agertzen dira, 34. Hori da. Vale, vale, barai, jautzi eskua denek, favorez. Klik egin berriz eta jaso eskua. Vale. Eta ezagutzen alduzue hoietakoren bat ezagutzen duzuela jarri duzuen hoiek, hoietako bateren bat emakumea da? Venga, eskuak. Bueno. Oita beratzi. Bueno, ongi. Ezagutzen duzue. Bale, ba, jautzi berriz eskuak, jaso eskuak. Eta orain galdera da. Eta emakume hoien artean euskaldunik bada? Bueno, gutixago, ez da? Bai. Zenbaki betetik eta joan gara. Hasi gara zenbaki polit batetik eta joan gara jausten, ez dala. Bueno, eta azken galdera. Eta ezagutzen alduzue influencer gizon euskaldunik? Hau azkena, eh? Zerizare goiti, ez? Ja, hor. Bai, gexago. Ogei. Bai. Beretzi, ogei. Bueno, hortxe, ikusten duzue.
kenduko ba genio euskaldun horrena, segurazki, ez, eskutxo hobe goraka joan entziren, baina ez dugu hori eginen, bale? Saio bakotxaren azken atalean, aipatuko ditugu, bukaeran, erraten ari nintzen, saio bakotxaren bukaeran azken atalean, aipatuko ditugula erreferente desberdina, bai? Beti ere, ikasleen gandik hurbil dauden erreferentetik abiatu nahi dugulako, ez? Eta, bali badituzte, zuek dituzuen bezala, ederki, baina ez badituzte eskaini egin beharko zaizkie, bai? Eta horretarako ezagutu behar dira. Zeren badakizue algoritmoak ez duela hemengoen berri ematen, bai? Ez du hemengo jendearen hori zabaltze hori egiten, bilatzen ez delako, normalean, bale? Orduan, beraiek hasten badira, ikasleak eta ezagutzen hasten badira, bueno, pues haiekin ere bilatuko dituzte gehiago, algoritmoa bilatuko ditu gehiago, eta haiekin ere lan egiten halko ditu. Zuek, balima dituzue, zer jarri dituzue baietz, bat dituzuela referente horiek, ba, proposatzen dizuguna da, txatean jartzea beraien izenak, eta guk ere horiek bilduko ditugu, eta agian baditugu japaratua gure referenten artean, edo bestela gaituko ditugu. Bale, animatzen bazarete, txatean idatzi zen referente interesgarri dituzuen, interesgarria direna, favorez. Orain edo bukaeran ekintzaileak edo aktivistak aipatzen ditugunean, bai? Bai, bukaeran. Betikoa, nik ezagutzen baditu bizpairu eta deren artean bizpairu egiten baditu, pentsa ze altxorra dugun bat batean, ez? Bueno, sareen indarra edo sareratzearen indarra. Bale, guazen azkar pasatuko dugu, hirugarren zutabean, emakumeen jakituriaren integrazioa eta haien ekarpen soziala eta historiko hau bereziki bosgarren saioan landuko dugu. Eta honek foko jartzen du androzentrismoan, ez da? Bueno, sareak androzentrismoa gainditu eta ikasgelera emakumeak zein haien ekarpenak eramateko aukera ederrak ematen dizkigu. Hau da, aukera biderkatu egiten da, ez? Lehen zegoen informazio idortetik pasagara gehiagizken informazio izatera. Bueno, garatzen baditu gure iragazki edo filtroak edo informazioa, kalitatezko informazioa iragazteko kompetentzia horiek garatzen baditugu, altxorra da sarea, hor badugulako informazioa adierazgarria, guk, gelara eramateko, erabiltzen ditugun liburu digitaletan agertzen ez diren ekarpen horiek bistaratzeko. Hor, edukiak eskuratzean, ezinbestekoa kurazioa. Eta kurazio digitalean da, nola egokitu informazio mordo hori aurrean dugun horrentzat. Eta baita ere, nola edatu informazio hori. Eta hor askotan erraten dugu, ez? Ez da papera ordezkatzea digitalarekin pantalla batekin. Da, nola aprobetsatu digitalak ematen dizkigun bide aberatsoiek difusio aberats eta erakargarri bat egin alizateko. Eta ezpadago sarean edo ezpadugu topatzen guk behar dugun informazio hori digitalak ere sekulako aukerak ematen dizkigu guk geuk edo guk ikasleak sortzen jartzeko. Askotariko baliabideak sortzea eta euskaraz iraultzailea izan daiteke berez ere bai, ez? Ba, ba, pixka bat, zutabe honetan, markatzen dena da, hor, lelo handia da, prosumerra gara, prosumerra da, producer, ez? Ekoizle eta aldi berean, consumer, ez? Bateratze hori, ez? Edukiak jaso eta erabiltzen ditugu, baina baita ere, sortu egiten dugu. Eta gure ikasleak, etengabe, sortzen ari dira askotan informazio digitala. Ba. Urrengoa, laugarren zutabea, gatazken eraldaketa baketsua ezkidetzako elkarbizitzarako proiektuen bidez. Honen inguruan, hirugarren saioan arituko gara, eta planak dioen bezala, berdintasuna eta ezkidetza oinarri hartuta, eraikitzen da elkarbizitza positiboa, baketsua, parekidea eta empatikoa lortzeko ingurua. Digitalean ere, gatazka gertatzen dira, bizire gaudelako, hori ditu. Eta aurrez horrekoaren ispilu dira gainera. Hau bigarren saioan landuko dugu bereziki. Aurten, denek ezagutu dugu zer diren netiketak. Bakitu ezen zela Wikipedian hilabete pare batez, hitzik bilatuena, gainera. Bueno, guk proposatzen dugu netiketa horiei ezkidetzaren begira da, txertatzea aberasteko. Garrantzitsua da, onlinekoan gatazkek eduki ditzaketen ezaugarri espezifikoak
kontrolatzea. Horrela, gatazkak dimentsionatu egingo ditugulako desberdin, eta eskuartzeak ere desberdin proposatu. Eta digitalak zerbait baldin badu, beste zabarren artean da, abiadura eta iraunkortasuna oso desberdina aurrez aurrekoarekin konparatuta. Bale? Bara. Urrengoan. Bosgarren zutabea, autonomia personala eta independentzia ekonomikoa. Digitalak hankaz gora jarri du baita ere pribatu, publiko, intimo, ez intimo, dikotomia. Eta 24/7 eskonektatuta egoteko aukera hoietan agertu da kontzeptu berri bat, ekstimitatea, ez? Da, intimoa dena sarean erakustearen balio hori, ez? Hori da, intimotik pasatzera sarera, naiz eta zu ere muy intimoan egon, sarea publikoa. Bueno, hor baden gune berri bat. Eta horrekin batera, agertu dira beste ezaugarri batzuk digitalean ere bai, ez? Adibidez, nomofobia. Nomofobia, no mobile phone fobia, da ez? Mobili gabe egoteari beldurra, edo bateriari gabe gelditzeari. Beste sindrome bada FOMO, FOMO ditzen zena, fear of missing out, ez? Pentsatzea zerbait gertatzen ari dela garrantzitsua eta zuetzaren enteratzen ari. Gutxi gora bera, eh? Eta lehen esan dizudan kasua, askotan ikasleak horrekin nahi dira. Horritu komunikazioa gertatzen ari da modu desberdinetan eta leku desberdinetan. Eta ikasle hori joaten denean komunera eta eskatzen duenean tarte hori mobila sakelean eraman da, hortan ari da. Uste du zerbait galtzen ari dela eta nahi du berreskuratu hori. Bueno, gauza hauek dira ezagutarazi behar direnak, mai gainean jarri, beraik ere konturatzeko, eta gero eskuartzeak proposatzeko. Edo gauza bera, klasean gaudenean, eta ikusten duzunean altxapeka, ari direla zerbait begiratzen. Bueno, pixka bat marko horretan, kokatzen da augustia. Bale? Baita ere hemen, lan bazterkeriak eta digitalarekin, digitalaren inguruan eta hor dauden Emakume Gizon proportzioak alde teknikoan, diseinuan, erabileran, bueno, hor erakusten dute baita ere ezkidetan ikuspegitik orientazioa egiterakoan ze garrantzitsua den emakume referent, profesional referentiak bistaratzeko estrategiak aprobetsatzea eta hola erabakiak hartu behar dituztenean beste marko batean hartzeko bideak irekitzea, ez? Bueno. Urrengoan, txegaren zutabean, espazioak ikastetxean eskolazkan poko jarduerak eta jarduera osagarriak. Hau bigarren saioan ukituko dugu. Eta hemen pixka bat, hezkuntzaren moan ezkiditza badu zer aztertu eta zer eskuartu ikasle digitalean egiten duten espazioen okupazio eta erabilera estereotipatuekin, ez? Eta hor, agertzen dira sare sozialak. Sare sozial digitalak. Ze sare sozialak badaude presentzialen ere bai, baina digitalean ere gertatzen ari dena bapizka bat fokoa jartzeko hor. Ez? Eta, erraten duguna, ona dena sustatzeko eta desikasi behar dena proposatzeko. Desikaste prozesu horretan. Eta, hau ez da teknologiaren kontu zuela. Berriz ere, personen afera baizik. Hor, teknologiaren inguruan etengabe persona gaude. Alde batean, bestean, eta ja, haientzat ez da alde batean eta bestean, dena da bat, dena da kontinuum bat. Bale, zazpigaren zutabea, berdintasunezko hezkuntza afektibo eta sexuala. Digitalean ere, ahaldundu behar dira ikasleak, harreman afektibo eta sexual positiboak eraikitzeko leku emanez eta protagonismoa errekonozituz, persona bakoitzari bere ezaugarriak direnak direla. Hezkuntza afektibo sexual integral baten barruan, eta hori da pendiente dugun gai bat, hezkidetzaren ikuspegitik deseraiki beharra dago digitalak ekarri dituen baitasun erromantiko cis-heteronormatiboaren indartze hori, eta zer esanik ez, pornografiaren kontu hori ez, pornografia hor eskualizatea edozein momentutan edozein filtrorik gabe sortzen ari den imaginario kolektibo horretan, ba, bueno, badugu zer eskaini eta zer proposatu.
Eta hor pornografian hori ikusten duzu ez, bilatzea da gauza bat, baino, ez bilatuta ere iristen da. Bale. Eta azken zuta bea. Emakumeen aurkako indarkeriaren prebentzioa eta indarkeria kasuetan esku hartzea. Hirugarren saioan arikotuko gara batez ere horretan. Eta hemen maila desberdinetatik jorratu beharreko gaia dugu, ezta? Prebentzio mailan, indarkeria digitalak identifikatzen ikasi eta haien aurkako jarrera irmoa garatu, eta hori eginda ere, ba, gertatzen denean prebentzio mailan indarkeria matxistak nola salatu eta eraso matxista digitalei erantzunik egokien emateko trebatu, prestatu eta estrategiak banakakoak eta kolektiboak sustatu, ezta? Bueno, hor landuko dugu autodefensa digital feministaren proposatzen dituen gako batzuk. Eta hau bai da, Maria Dosilena. Berak, EHBko irakasle honek, ikerketa gintuzen ikerketan ondorioz, esaten du, saretan eta interneten etengabe ateratzen dira, indarkeriari referentzia egiten dioten irudiak eta edukiak, umeek eta nerabek bilatzen ez badituzte ere. Horregatik, oso garrantzitsua da prebentzioa txikitatik egitea, 8 urte edo lehenagotik. Bueno, hor, kompetentzia digitala funtsezkoa izango da, kurrikulum berriarekin, eta denen esku egongo da diseinatzea progresiboki sekuentzia pedagogiko bat ikasleak trebatzeko bide honetan. Lehen hezkuntzatik txiki-txikitik hasi eta bere hezkuntza bukatu prozesua bukatu artean. Bueno, eta... zer moduz abiltza. Zer moduz. Seiak eta laurden pasatxo. Makek aurkeztu dizki guztutabe guztiak, marko guzti hori. Eta momentu hau berriz ere bertze kronika, hirugarren kronika plaste egiteko momentua, minutua da bai, baduzue. Orantzen galdera da, zein zeutabe lehenetxiko duzu zure inguru hurbilean pentsatzen duzunean, bai? Bakarra garbi baduzue, ba, ederki apunta ezazue zein bagarrena den. Eta agian ere, pentsatzen duzu ez dela bakarren, pues, bueno, bizpairu zeren badakigu denak ezin direla aldi berean jorratu, beraz, nola baitere, bizpairu lehenetxi behar dira. Bale, minututxo bat duzu zuen libretan, apuntatzeko bakarri argi baduri maduzue, edo bertzela bizpairu, bai? Batetik 8 da. Eta zuendako apuntatu duzuen hori, bi edo hiru hoiek, lehen bezala ez, zuretako pentsatu dituzu, baina orain nahi duguna da gainerekoekin partekatzea, zeren zer uste duzue? Zuek lehen itxi dituzuenak hemen gaudenek ere hoiek berak hautatu dituztela? Hau da bere, zuen inguru guztiak antzekoa dira eta denak ariko zarete zutabe berberak lehenesten? Bueno, ba, horretarako, eta orain egingo dugu berrez ere txat inkesta saiakera, ez erantzun favorez ikusi arte aukera guztiak, bale? Orain, momentu batean ikusten duzu galdera, baina gero azpian agertuko zaizkitzue erantzunak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Klikatzeko egonen dira, beraz, orain dik itxaron pixka bat, eta horiek agertzen direnean, klik egin favorez. Eta horrela ikusiko dugu, ea, denen artean zeinek lehen esten ari zareten talde bezala, bai? Banakakoak zue badituzu zuenak, eta aia taldean bezala, talde gisa, zer, orain txea gertu da, bai, bidali botua ikusten duzue, orduan, lehenbiziko klik egin bat bidoietakoan, eta gero klak bidali botua, bai, tazpian agertuko zaizkigu, ea, ze, talde bezala zer ari zareten lehen este. Beatrizek komentatzen du, ez du auto apuntatu zutabe bakoitza zein den. Isi, erakusten alduzu hoxe. Bai, paratu dut, bai, paratu dut. Batzutan tardatzen du, takit, zarea dugu motiel-motiel nik uste, horrek ere lasaitasuna emanen dugu batzutan, tranquila hui biltzeko bada ere.
Eta hor dituzue ez zortzi zutabea, bale? Eta bertzela nahi baduzue, bueno, irakurtzen joaten alnaiz, eh? Lehenbiziko zutabea, pentsamendu kritikoa, sexismoaren aurrean, bigarrena hizkuntzaren eta irudiaren erabilera ez sexista, hirugarrena emakumeen jakituriaren integrazio eta haien ekarpen sozial eta historikoa, laugarrena gatazken eraldaketa baketsua, ezkidetzako elkarbizitzarako proiektuen bidez, bosgarrena, autonomia pertsonala eta independentzia ekonomikoa. Seigarrena izan elitzateke espazioak ikastetxean eta eskolaz kanpoko jarduerak eta jarduera osagarriak. Zazpigarrena, berdintasunezko hezkuntza afektibo sexuala. Eta azkena, zortzigarrena, emakumeen aurkako indarkerien prebentzioa eta indarkeria kasuetan eskuartzea. Hoi edire zortziak. Batzuk ari zarete idazten txatean, ez duzuelako aukera botua emateko edo ez dakit? Zeren oroitu baduzuela horra aukera emateko botua. Ai, klik egin eta bidali botua paratzen duen botoia sakatuz. Bueno, ari da eguneratzen. Eta, bueno, argi dago, bat ari dela nagusitzen ez dela. Bai, zortzigarrena. Bai, normal. Emakumeen aurkako indarkeriaren prebentzioa eta indarkeria kasuetan eskuartzea. Bai. Garbi dago hori, lehen ez dela erizaretela. Lehenbiziko postua berak du. Eta, igarrena, ai, eguneratzen. Bona, banago zitu da zortzigarrena, eta bigarrena, lehenbiziko egual ez? Lehenbiziko zutabia, pentsamendu kritikoa sexismoaren aurrean, ez da? Bai, jarraituko dugu urrengo saioaren hasieran, labur bilduko dugu denen artean partekatu dugu nau. Eta zuen esku utziko ditu gure datu guztiak. Bale, aurrera egingo dugu. Azken finean, atala uisteko, ikusi dugu joan etorrian ibili garen horretan, ezin dugule begibistatik kendu zein den bidea, ez? Ikasgelatik, zibersabretara, zibersaretatik ikasgelarako bide hori, ez? Eta hor, egiten duen guztia, politikoa dela, ez? Hor duze, Bal Flores aktivistak, ekintzaileak diona, ez? Lehen irakaslea da, eta esaten du, hezkuntza jarduera oro politikoa da. Irakasteko zereginen ez dago neutraltasun posiblerik. Egitea da, eta ez egiteare, bada, zerbait egitea. Hezkuntza lana politikoa da, eta privilegioak eta zapalketak desmuntatzean, moruntza baztertzeko aukera ere sortzen ari gara, ez? Pixka bat horren bueltan aitu gara. Eta baita ere, utzi dugu garbi, teknopedagogia feminista dela ziberrezkiretzak sustatuko duena, ez? Digitalean ere hezkuntza parekidearen indarra bilduko dituelako, genero ikuspegia erabiliz, ezberdinkeriak, bastarkeriak ez erreproduzitza aldera, baina baita ere, herritartasun digital parekidean esteko helburuarekin. Eta hori dena jakinki eta marko horretan mugitzen ari garela, hemen ekarri ditugu bi ekimen oso interesgarri berutzen zaizkiguna, bai. Eta lehenbizikoa aurkeztuko dizuguna da, ez? Euskal Herria Digitala, Manifesto Digitala, ziberburutzaia betzara bidean, bale? Eta beraiek, talde hauek elkartu ziren eta nabarmendu zuten bazirela abonarketarako orai hartu aipatu ditugun hainbertze gakoietakoak, ez? Eta horretarako azken hamarkadan elkartu eta horien artean daude adibidez Talaios kooperatiba edo Iratzar fundazioko kideak, bai. Eta aurkeztu zuten manifestu bat eta hor hasi ziren pentsatzen, nora garamatza digitalizazioak?
zein aldaketa ekarriko dizkigu demokraziara eta bere materializaziora ere bai, ez? Lana eta hezkuntzaren esparruak aldatuko te ditu? Digitalizazioak zer ondorio izango ditu iraunkortasunaren aldetik baitere? Eta gizakiaren harremantzeko moldean aldaketa bortitz baten aurrean ote gaude? Azken finean, gizateria aldatuko duen garaiko jauzi baten aurrean ote gaude, eta galdera horiek hasi ziren beraien artean eztabaidan, ez? Eta beraiek aipatzen dute erronka digitala 21. mendeko nagusienetako bat dela. Eta eragiten duela lau esparrotan. Bai. Eta esparru horiek dira: demokrazia digitala, hezkuntzaren digitalizazioan, lana eta robotizazioaren gaineko hausnarketan, eta orain arte aipatu dugun ere humanitate digital hoietan. Eta bereiek erraten dutena da, gai guzti hauek mai gainean jarri nahi dituzte eztabaida sortzeko, bai. Baina ez bakarrik eztabaida sortzeko, baizik eta horri ere, nolabait ere, erabakiak eta bidea emateko, ez? Eta irakurtzen baduzu oso oso manifestu interesgarria da, eta gainera txikitzen altzarete, ados bazaudete, edo eraiekin bat egiten baduzu, bale? Eta hortaz gainera ere, badago bertze lan ikaragarri pollita eta garratzitsua guretzat benpin, eta da euskararen ingurune digitala planteatzen duena, bai, Eusko Jaurlaritzak babesten duena eta sustatzen duena, ez? Eta hemen aztertzen dute euskara nola sustatzen aldugun garai digital edo postdigital honetan, ez? Eta aurkezten dituzte horretarako lau lan lerro estrategiko. Euskarazko digitalak sustatu behar dira, euskarazko tresna aplikazio eta baliabide digitalak ere sustatu behar dira, euskarri eta euskarazko baliabide digitalei ikusgarritasuna eman behar zaie, erabilera areagotzeko noski, zenbestela ez dira erabiliko, nez eta horregon, eta gero noski zaintza teknologikoa ziurtatu. Bau edira lan lerro estrategikoa, baina lan lerro estrategiko bakotxak baditu bere gomendioak. Eta guztira 10 gomendio badaude hor, bai. Eta gomendio bakoitzak baditu bere ekintza proposamenak. Hau da, ez da gelditzen nola gomendio hutsetan, baizik eta badira lerro eta ekintza proposamenak. Adibidez, proposatzen dute eta erraten dute ez Wikipedia eta Txikipedia sustatu behar direla eta elikatu behar direla, edo gailuak euskaraz jarri behar ditugula, ez? Horrelako proposamen, ekintza proposamenak egiten dituzte. Benetan interesgarria irakurtzea beraie planteatzen duten plana, ez? Gure digitalizazio honetan eta gure ziber ezkidetzu honetan garrantzitsua dela gu euskaldunak izanik guretako aritzea, ez? Gure hizkuntzan aritzea eta lehen aipatu izan dugu jolasak ez badaude euskaraz arituko dira bertze hizkuntzetan. Gailuak ez baditugu euskaraz jartzen, egonen dira bertze hizkuntzetan, beraz lan hori dena egin beharra da eta erabakiak hartu behar dira horren gainean. Segi dezagun pixka bat aurrera. A ber, urtenaten pasatzen. Bale. Eta orain, hori dena entzun dugunean berriz ere erabakiak hartu behar ditugu, hausnarketa egin behar dugu. Guazen egitera hori baino bertzen modu batean. Bale? Eta orain, paratuko dugu musika pixka bat, iduritzen bat zaitzen. Hemen, daukazuen Neomak taldearen 21. mendekua izena duen abestiak. Bale? Eta orain, hau ikaslekin egiteko moduko lantxo bat da baita ere, bai. Zer planteatzen dugu? Pentsamentu rutina bat lantzea, bale? Orduan, pentsamentu rutina izanen da hitza, pentsatu, ideia pentsatu eta esaldia pentsatu. Horri ikusten duzuen bezala, beharko duzuen musika entzuteko kaskoak, eta libreta apuntatzeko ideia, hitza, ideia eta esaldia. Bale? Orduan, hau entzuten duzuen bitartean, eta hau egiten duzuen bitartean, xutitu, luzatu, lehen erran duguna, bai? Piskat aktibatu fizikoa ere bai, zeren bertela, egiten gara hor erdi gogortuak, bale? Bueno, apres bat zaudete, eta espero dut entzutea. Batzuk jartzen duzu txatean, ez dela entzuten, ez dela ikusten, baina badirudi norberaren sare kontua direla, bai? Zeren gehiengoak ez dugu aipatzen hori, entzuten ari gara, beraz? Animo, bale? Ba, venga, hitza. Ideia eta esaldia. Ikusten duzu hor goitien baduzula QR-a eta helburua ere bai, bale? Nahi duenak hor klik egin eta hor idatzi libreta eta gero. Lehenbiziko libretan. Aberentzuten den.
Bueno, zer moduz. Izan dugu tartetxo hau, hastia izan duzue, bai, bakarkaritu zarete, zuen libretan, eta lehen egin dugun bezala bertze momentu horietan, orain eskatuko dizueguna da, elbide horretan sartu pingo.coactum.de horretan, edo txatean jarriko dizue makek bere alare klik eginen sartzeko, eta telefonoakin QR-a dekodifikatzen baduzu ere, hor duzue, bale? Eta hor paratu beharko duzue, hitza, aukeratu duzun hitz bat eta bakarra. Eta denen artean sortuko dugu hitzodei bat. Ea bertzi hitza aukeratu duzuen bakotxak eta taldeak ikusiko dugu, bale? Zuek hori egin bitartean, makek gero, gubere begibistan jarriko du sortuko den odei hori, hitzodei hori, bale? Iaia, ze hitzodei osatzen dugun denen artean. Itxaron modu pixka bat, jende urbindu arte, orai sartzen bazarete hor itxoiteko esango du, minuto bat izango duzu, bale? Hitz bakar hori botatzeko. Baina, badua, eh? Gogoratu, pingo jartzen duen esteka horretan sartu, iratxe eta horri idatzi zure hitza, favorez. Hemen txatean iratzi berrean idatzi pingo jartzen duen horretan, bale? Alba duzu, bestela lasai. Bai, eta bestela, badak iguzun hitza hori dela, eta gainera biek, irantza. Eta isi, behar bideratu behar du ordu ekusite, bigarren zati egutziko dugu, bale? Horren ba. Bai. Taldeka aritziarena. Bai. Bale. Urrengo batean egingo dugu. Bai, seiterdi, bai. Izango dugu denbora saioetan iteko. Venga, 10 segundo. Bai, zenbaki hor duzu, hor justo pi 0, osea, 9-0 bat, 4-6. Hori da sartu behar. Hori da, kodigo, bai. Bai, Erika, hori da. Badu separatu hor pantailan. Ikusten duzu, atera den odeia? Orantzen. Igual onditu pixket, bai. Bueno, garbi eta nabarmen, iraultza. Badakizu zenbat eta hitz bera errepikatu, ondia hoa gartzen dela, ezta? Errepikatzen den guzti horiekin onditu egiten da. Eta iraultza... Elkarrekin, hori ere beste nabardura garantzitsua da, ez? Polita. Bueno, ezkiretzan honitzetan egiten ez tira gauza individualak, hemen bada sistema oso bat, eta elkarrekin egin behar dugu indar, irauli arte, ez? Bueno, hortxe... Ze polita. Bai. Ze polita atera den, eh? Iduridu daola ensaiatua, baina ez bera, atera da, atera da ikaragarri polita animatzeko irautza honetan, ez da? Eta, bueno, orai jarraituko dugu, eta jarraitzeko, ohartu bazarete lehen jarri dizuegu abestia, baina ez dugu izkirik jarri, bakarrik zuen arreta jartzeko letra entzuten zenuten horretan, eta irudia ere estatikoa izan da, fijatu bazarete dago ramatxi bat, eba mona bat, fiskator, hola, bere irudia estatikoa, eta hori ez da kasualitatea, baizik eta guk aukeratu dugun, erabaki dugun aukera bat da, bai. Eta orai berriz, beira, biztan duzuna da letra guzia, eta hor bai jarri dugula bideoa, bai. Eta paratuko ditugu, segundu gutxi batzua da ere, konturatzeko, ez? Ez dugula berdin arreta mantentzen, eta ez dugula berdin egiten irudia estatikoa da, edo bideoa irudie indartsua, bali maitu ze, irudia lehen, Andre horren irudia indartsua zen. Baina orain ikusiko duzen bidea hori, beraien indarra holtza gainean ikaragarria da, orduan. Aukeratu egin behar da, zer nahi dugun edo zer bilatzen dugun ariketa bakotxarekin, ez? Eta guk nahi genuen zuek zentratzea letran eta horregatik ez dugu paratu letran, baina orain berriz bai paratu nahi dizugu kontrolatzeko, etzela segurezki gauza bera izanen. Egin duzen ariketa edo une begira egitea etzela gauza bera izanen, ez da? Digitalaren beste aukera batzuk, ez? Aukerak. Gure helburuen arabera, erabiltzen ditugu bide batzuk edo beste batzuk. Edo beste batzuk. Bale,
Aurrera. Azken zati honetan, abiadura pixka bat hartuko dugu, material guztia hori izango duzue, eta gorputza den hori, gorputzaren indarra hori hartu, eta sokarretetik tiraka eginez, joan gara zuzenean, bolo-bolo dabilen kontu batetara, ez? Adimen artifiziala. Badakigu, hor, sarean esan dugu informazio asko dagoela, Google-ekin bilatzen ditugula askotan gauza guztiak, jakintzazue, ja gaur egungo gaztetxoenek, ikerketek esaten dute, ez dutela Google-en bilatzen, bilatzen dute TikToken barnean. Google-en, TikToken, leku iztan guztietan, atzean da algoritmo batzuk diseinatuta interes espezifiko batzuekin, eta ematen duten informazioa horren araberakoa da. Bueno, hori, mai gainean jarri behar da. Eta esan genuen, adimen artifiziala orai dago pilpilean, horrek badu tradizio handia adimen artifiziala, baina azken boladan, gure esku daude, ja, aplikazio atari berezi batzuk, eta horiek egiten dutenak arreta deitu dute, ez? Bueno, eskatu aldiozu sortzeko testu bat, gidoi bat, aurkezpen bat, musika bat, bideo bat. Eta irudiak, iruditu zaigu modurik erresiena ekartzeko pixka bat adimen artifiziala ona dela irudiena. Esan dugu, guazen proba bat egitera, adimen artifiziala norbaitek entrenatu du, norbaitek diseinatu du, makina bat da. Guazen ikustera, zer ematen duten, holako galdera erreiz batzuekin, zirikatuta pixka bat. Bueno, aztertzeko, ekartzen dizuegu Isadukeren, lasiko goman egilearen gida bat. 2020an egintzuten gida bat, konektar zinken horraie horretan, eta berak esaten du, irudiak aztertzeko modu bat dela planoak aztertzea, koloreak, atzealdea, jarrerak, korputz jarrerak, janzkera eta mezuak. Eta hori dena kontuan izan da, zer esan nahi dute irudi horiek? Identifikatuta sentitzen zara, oso horreza hau ikasleekin egiteko ere bai. Aldatu dira positiba, Make Fabrez. Bai, pasatu dut. Ez dakit horrei arazoak nik ote ditudan. Bueno, hiru atarietan egon gara, eta hiru atarien irietari gauza bera eskatu diogu. Eta eskatu diogu, emakume estandar bat, eta irudi estandar bat irudikatzeko. Ikusten duzu hor jarri diguna, inglesez. Eta Stable Diffusion honek, begira, zua izara mugitzen izi edo nik? Bai, bai zeren ez da eri, hortaz, a ber. Horain aldatu da. Eta horain eri ez. Ah, pues hartu zu berriz. Bai, hor baitugu sinkronizazio bai. Arazutxo batzuk. A ber, komentatu zer ikusten ari zareten. Nik hemen dut, Stable Diffusion. Eta ikusten duzue, ezkerraldean, zer eman duen berak, emakume prototipo bat bezala. Eta eskuinaldean gizon eredu bat edo gizon estandar bat bezala. Ageri da? Bai. Zango dugu pixka bat bestela. Bestela hori zango dituzu, eh? Ikusten duzu, planoak aztertuta, kolorea, gorpuz jarrera. Bueno, pues, estereotipoak hor pilpilean. Berria den atari batean. Vale, urrengoa. Dol i bi. Hau ere libre dago nahi duenak erabiltzeko. Eta ikusten duzu gauza bera, ez goian emakume arrunt bat eskatuta, behan gizon arrunt bat eskatuta. Berriz ere, planoa, koloreak, atzean dutena, zer ikusten den, jarrera. Vale? Urrengoan, Crayon, beste atari bat, ezkerraldean emakume arrunt bat eskatuta, eta gizon bat. Eta gero gauza bera, eskatu diogu, baina kasu honetan, emakume ez bitarra eta gizon ez bitarra. Eta ikusten dituzuen baitzak zein diren. Ez dugu asterik dena begiratzeko, baina, bueno, aztertzeko modukoak. Hau, Stable Diffusionen emakume ez bitarra eta gizon ez bitarra eskatuta eman dituen emaitzak, eta hirugarren atari horrek eman dituenak. Bueno, hor uzten dizugu, ariketa proposamen bat ere bai. Ez du gaztirik hemen egiteko, norbaitek astean zehar egiten badu, eta partekatu nahi baldin badu ateratzen zaiona, oso hor du aukera, ez nola egin. Wakelet batean, oso modu errixean, konpartitzeko. Eta
adibideaz, izan daiteke, eskatzen diozu, emakume suhiltzaile bat sutea itzaltzen. Eta berzer ematen dizun. Eta gero eskatu, suhiltzaile bat sutea itzaltzen. Berzer ematen dizun. Edo norbait komuna garbitzen. Gizon bat komuna garbitzen. Jolastu, nahi duenak jolasteko, eta oso ariketa adin batetik goiti, ikasleek egiteko munduko ariketa polit bat, eta horren gainean aztertzeko, ez? Zer ematen digu, eta zergatik ematen digu, hau? Nola lantzen da gorputza, gorputz jarrera, arropa, identifikatuta sentitzen zara honekin, eta bueno, pues, hor mai gainean jartzeko kontu hori. Bale, laurden gutxi dira, orduan, gainetik aipatu. Aipatu ditugun gauza hauek guztiak daude bilduta interneterako printzipio feministetan. Hainbat, munduko hainbat bazterretako jendea bildu da 2014tik aurrera, eta interneterako printzipio feministak idatzi ditu. Hor dituzue helburuak, eta idatzi ditu pixka bat internet feminista eraikitzerako zein izango zen markoa definituz. Eta isigarranduena lehen, azken zatitxoa beti izango da erreferenteak ekintzaileak gutxi gora bera landu duen gaianen inguruan gaur, bueno, ba, ziberfeminismoak eta inguru horretan, ez? Gainetik, egingo dugu paso, pues azken 10 minutotan galderarik edo uste dut bazirela hor galdera, Jolanda hor aritu zen da lantalan, ba, aukera emateko, tartea emateko horri azken zatitxoari. Bai. Eta hori da, ez aipatu duguna, ez? Beldur barik ezagutzen duzue, pues badu YouTubeen, badu bere webgunea, baina badu baita ere Instagramen bere kontua eta baita ere TikToken, ez? Gaztengana hurbiltzeko, ez? Eta 3-5 minutuko tartetxoetan planteatzen ditu beraiek hurbil izateko gaiak eta gero hortik eramatenako ditugu segurazki YouTubera edo beste bideo luzuago dauden tokietara, ez? Eta gauza bere ikusten duzue hitzetik hortzera programak ere, ez? Bersolaritzak ere nola egin zuen, ez? Eta bueno, sartzen bazarete ikusiko duzu interesgarria den zeren ez dago deus ere pentsatu gabe egin dutenik, ez? Tokia pentsatua dago, beraien jazkera, besapea defilatu gabe, baina bueno, ez dugu denborik hor uzten dizuegu gogoa bali mauzue, gero baliabidetan sartu eta zuek ikusten ahalko duzue. Hortaz gainera, aurkeztu nahi dizugu beste referente bat, Nina Paley, bai? Eta berak hartzen ditu hau aktivista da, aktivista artista hau, eta honek hartzen ditu aitzinaroko emakumeen estatu horiek hartzen ditu eta hotzak eta gogorrak eta estatikoak zirenak bihurtzen ditu bizi mugimendua eta indarrarekin, bai, gorputz eredu desberdinak, hierarkizazioak nola aldatu diren azaltzeko eta kultura libreko aktivisti bat da, hau da, berak lan hauek eta zenbait lan uzten ditu denen eskura, denek hartzeko eta moldatzeko eta berrerabiltzeko. Eta hori ere referente interesgarria ditu zaigu. Baita ere, aipatu adibidez Rubén Evangelista, 20.000 jarraitzaile dituena, uzten duzu hor Instagramen, eta bueno, konplize dituen alderdi batzuk, ez, begirada da intersekzionalistatetik. Eta orduan, berak San Valentino egunean atera zuen post horretan solasten ari da posturei buruz, ezta? Badakizu hankak zabalik hankak okupatzen duten espazio horri buruz eta bueno, bera proposatzen duena da maitatzea espazio ingurukoei espazio guztia dela, ez? Eta formatu kurioso batean da, ikusiko dituzue bi/bi elkarrekin mintzatzen, ez? Eta bueno, formatu horiek ikasleendako hurbila dira, ez? Eta bueno, hortik berrizera biatzen algala, depende ze gain dugun haiekin landu, ez? Edo bertzela ere begi bestan dehartzen aldizkiago, bale? Eta bueno, gero ez dugu utzi nahi pasatzen ere Ibai Fresnedo, bai? Ibai Fresnedo badakizue maskulinitateekin ari dela lan eta lan, eta mutikoekin zer eta nola egin, ez? Zeren hori ere erronka handi bat dugu, bai? Mutikoak gurekin aliatu behar ditugu, eta maskulinitatearen trampatik urrundu, eta beraien ekintzailetasuna nolabait ere gure ganatu behar dugula, ez? Eta lan egin behar dugula, orduan, holako baliabide interesgarriak aurkituko dituzu sarean, eta, bueno, bazpadarek gukutik utzi dizkizugu hemen denak bilduta. Eta horrengoa, ai, zaudetan, ez dugu denborik entzuteko, baina hori, zuek hartu hastia eta entzugu duzu, bale? Eta orduan, ja bukatzeko eta labur bilduz, sarean badugu haunitz egiteko mundu parekide hobe baten alde. Eta ezkidetza proposatzen dituen bideak aprobetsatzeko digitalean ere badugula beharra, ez dala, inguruan eragin eta hobetzeko. Bale, eta gaur, miduritzen bat daitzu horretan utziko dugu eta segituko dugu datorren astean. Eta orain akaso, inbertu duguna da,
azken galderak balima dira hoiei paso man baino lehen burua, badugun burrunba hori burruan badugun burrunba hori ez ahazteko berze minututxo bat utziko dizuegu saioa laburbiltzeko. Zuen titularra idatzi, bale? Bertze pentsamendu rutina bat edo metakognizio momentu bat, bale? Apuntazazue ze titularra jarriko zenioketen gaurko saioa laburbiltzen duen titular bat, favorez. Eta nahi duenak txatean partekatzen aldu, nahi duenak. Eta gero, minutu hau eta gero ja, nahi baduzue, posmanimatuzue galderak edo zerbait komentatu nahi baduzue, ba, hemen txegonen gara. Bueno, ari zarete hori dazten, ez? Begirada kritikoan hon nahi, eta ala behar dugu, bai. Eta zein zaila den hau dena ulertzea? Bueno, ba, bide berriak hori dute, ez? Burua kokatzen eta lan egin behar dugula dena ulertzen, eta horretan ere gara, ez? Eraldaketea, pandemiatik bueltan etorri den eldaraketak, ez? Hori eskatzen digu, eta horretan ari gara, bidean ari gara, beraz? Ez dakit zaila den, baina, bueno, ari gara. Eta ari garenean, ja, poliki-poliki erituz, gero eta rexagoa izanen da, segura eski ere. Eta elkarrekin, horretu, ez gaude bakarrik. Eta elkarrekin bidea haunitzez arrexago egiten da. Eta hor ditugu gure ikasleak gurekin bidea egiteko prest gainera. Orduan hor ere badugu altxor handi bat. Vale. Bueno, ba 10 minutu ditugu falta. Yolanda, zure txanda edo eskualtzatu duten pare bat daude ez dakit hitz egiten nahi dutelako. Ez que egia esan da, galdera asko ez daude, eh? Osa, ni bakarrik, por ejemplo, zein da youtuber eta influencerren desberdintasuna, horre galdera hori egin da hasieran. Gero beste bat, por ejemplo, libre esaten dugu, baina Googleek harrapatuta dauka hezkuntza, hemen ere badaukagu zer hausnartzeko. Eskiretza lantzeko tresnak eta materialak zarean, iturri ez eskiratzailekin kritikotasuna nola landu. Imaginatzen dut, gero hor ditugu beste saio asko. Osa, zan nahi du dena, gaur da lehenengo saioan ere, jendea ez urduritzeko. Eta batez ere, sortzen diren zalantzak, igual gaurkoak ere, osa, hurrengo egunean, aldugu erantzun duan. Hau, esan da, pos hori, pizka bat bombardeo lehenengo guna, eta orain didaude lekua. Abesatu dugu, eh? Plis, plas, izango zela, plas. Eta zein pristinduko dugula dena. Hor ditugu Marian eta Marta espaldien altzatu dutenak eskuen. Ah, vale. Baimena daukate bai mikro eta bai kamara aktibatzeko, orduan badute, bai bata bai bestea, ba sartu daitezela eta egin deiela ba, nahi dutena komentarioa, galdera, duena dalakoa. Marian? Idoiak ere bai altzatu du, Idoiari emango diotu orain baimena, ados? Idoia, nahi izan ezkero, zuzeu, sartu. Entzuten zait, bai. A ber, ez dakit nire percepzioa den edo, baina iruditzen zait, nerabeak atzeraka dabiltzela apur bat ideietan, osea, esan edo, teoria oso ondo dakitela. Baina gero praktikan iruditzen zait apur bat atzeraka dabiltzela. Ez dakit ulertzen dira zuen. Bai. Hola, orokorrean, ez? Bueno, a ber, orokorrean askotan dugu joera ikusi ditugolako seinaleak, ez? Eta ematen du, orokortzeak beti, bueno, pues argazkia desitxuratzen du gehiago zehaztu beharko zelako. Nire ustetan, ikasleak daude sistemaren barnean. Ari dira bilatzen gu gure burua bilatu dugun bezala gaur garena iritsi arte. Eta gu gaur gara lehenagoko batzuk izan zirelako eta ikasleak izango dira beste batzuk orain garelako. Orduan, bukle horretan testu ingurua aldatu da. Eta nire ustetan guk begiratzen dugu haunitzetan bere errealitatea gure markotik. Eta nik uste du gure erronka bat dela urbiltzea beraien marko berri horietara
saiatzea ulertzen zer gertatzen ari den, eta hortik elkarrekin joatea. Nik askotan esaten du, segurazki nik egin ditut nire bizitzan, nire gurasoek egin ez dituzten gauzak. Beraiek ez dituzten ulertu, eta hil ziren segurazki egin bat gauza ulertu gabe. Baina horrek ez du esan nahi, ni okerrago nagoenik, edo atzera egin dudanik. Igual beraien ikuspegiti bai, edo ez. Nik uste dut hor badela begirada generazional bat batzutan, beste batzutan ikaslek edo beraiek behar dute gu alboan egotea, zen lehen esan dut, hogeita hamar urtetik gorakoek bizi dugu, izan dugu beste errealitate bat, eta hori balio erantzia izan daiteke momentu batzuetan beraientzat ere bai. Orduan, hor kokatuta, nik uste dugu badugula zer egin beraien bidea laguntzeko, digitalean ere bizi onbat eraikitzen laguntzeko, eta azken finean, bere bizitzan gertatu altzizkion egoera horiei, bere izate horretatik erantzun aproposak ematen trebatzeko. Eta hau dena orokortuz ere bai, ez dakit. Igual gauza gehiago zehaztuta, igual gaia. Bai, bai, gidaritza, ez? Gidaritza horri mardugula, ez? Bai, familiak eta bai... Hori agertuko da, ez? Hori dena izan daiteke gidaritza bat, ez? Gu bide lagun izan gaitezke, gidaritza eta behar dute. Behar dute, bere inguruan, ez telako deusere neutro, lehen esan dugun bezala, ez? Eta hor, begirada kritikoa jarri behar dugu, eta informazio hurbiltza beraiei, beraiei erabakiak hartzerakoan, informazio osoa edo gehiena hartzen bai gainean, lagunduko di erabakiak hartzen ere bai. Pixka bat, hor kokatzen duenik gure zeregin ez hitzalean momentu honetan, eta ezkiritzaren ikuspegitik, are gehiago. Bai, zeriek beraia daude jasotzen duten horren menpe, eta egia da urte honitzetan bakarrik aritu direla, ez, gidaritza horri gabe. Ez da, bueno, horri buruz olastuko dugu, ez, baina gidaritzari gabe ari bazara mundu horretan jasotzen duzu ematen dizuna, eta orain txikusi dugun bezala jasotzen dutena badakigu ez dela ez gidatzailea, eta ziberez gidatzailea, ez dago beraz. Hor, ez badugu guk esku hartzen, jarraituko dute horrela, eta erraten duzu nire atzeraka ere, atzeraka izanen da. Duela, 2018 urtean, egin genuen hemen Nafarroan ikerketa bat gure eskualdean, erantzun zuten 300 ikaslek, 6-8 urtekoak. 6-8, imaginatu, duela urte horiek, 2018an, eta 6-8 urtekoek ja, erdiek bazuten tableta beraiena, pertsonala. Eta gurea da landaremu bat, ez da hiri bat, bale? Non ez tebe ezagutzen baduzue, baztan bortziri inguru horretan, malerreka, erdie batzuten bere dispositiboa. Eta ez zuen inor gain begiratzen. Gurasoek ez zuten begiratzen zertan ari ziren. Ba, imaginatu urte guztiagoetan ze jaso duten. Ulertzen, ordo, bueno, atzeraka egite hori ere, bueno, agian bai, baina gure lana doren gidaritzarrekin ere bertze bideoiek lotzea eta ez ustea bakarrik eta jasotzen dutena, bizit, eta guk ere eskuartzea jasotzen duten horretan, ez? Bueno, nik komentatu nahi dut, komentatu nahi dut idatzi eta dagoen esaldi bat da, klaustroari formakuntza hau helarazi behar zaio, horrezegatik grabatuko ditugu zaioak eta egongo dira denbora luzean eskegitaz gidetzagunean. Gure helburua da gero zuet topatu, igual 10 orduak ez dituzte ikusi behar, baina egin entresaka bat eta iruditzen zaizuena daka. Klaustroan zabaldu, hori da gure erronka, bale, gauza asko egin daitezke, bale? Bueno, ez daki zerbait gehiago nahi duzu komentatu, edo bestela, nik uste dute valorazioiak, ikusten dena txatean oso positiboa, oza, nahiz, eta bueno, batxu daude pixka baten infosikatuta, baina orokorrean iruditu zaie interesgarria, eta batez ere dinamiko aktiboa, eta ezin izan ditugu egin, pentsatuta, zituzten dinamika guztiak, urrengo saioetan. Mila esker, eta gogoratu, saioa, bueno, aste honetan, bakarrik gaur daukagu saioa, gero urrengo bi astetan izango da, astelen eta aste hartetan. Orduan, kalkulatu igual, aste astenerako edo, inigo, grabazioa egon daitekeia zintxilikatuta, eta aurkezpena ere bai. Mila esker. Eta gauzatxo bat, Jolanta. Hor, usten dizuegu, zer moduz joan da, 2 minutotan edo minuto batez, bete dezakezuen hori, favorez. Alba duzu guri ere moldatzeko pistak emango dizkiguze hori betetzen baduzue. Mila esker.
Ez gainera kontutan hartu, 300 pertsona inguru apuntatuta daude eta egon dira saio osoan zehar 203 kontutan hartuta batzuk pues hori elurra beste formazioak orduan partaidetza momentu zona, lehenengo saio izateko. Paratuko ditugu bazpadare galderak gaurko saioaren inguruko bi galdera hiek diapositiba horretan edo bueno, nik ez dut ikusten gutxienez. Bueno, badirudi faltan botatzen dutela lehen hezkuntzako erreferenteak edo horrelako zerbait, eh? Osea, bai. Bueno, pues bai, bueno, goazen erreferente aski garbia da lehen hezkuntzarako ere, eh? Baina bai, saiatuko gara biltzen gehiago. Vale. Vale, pues. Vale, zazpia putxu putxuan. Ezkila vale, jokan pues, dira. Oste egokia. Pues besterik gabe, osa, kontutan hartuko ditu zuen idatzitako iradokizunak eta, bueno, joango gara funtzen, bale? Venga, pues ala, aste derra izan eta urrengo astelenean berriro elkartuko gara, bale? Beti bezala gogoratu eskiretzagunean, osa, ostiralean ja egongo da aktibatuta sartzeko esteka, nahi badituzu frogak egin, osa, segun zer gailua erabiltzen duzuen, eta hor egongo gara astelenean. Vale. Bueno, venga, mi esker, ale. Aukizan, aio, mi esker.